Eguna amaitu da. Etzera heltzeko garaia da. Lanetik irten zara, unibertsitateko klaseak amaitu dira, eta ordutegiak eta betebeharrak alde batera utzita, zure denbora osatzeko aukera daukazu. Zer egingo duzu daukasun denbora honekin? Baina, batzutan ez duzu zure denbora beste zerbaitetan erabiltzeko nahia sentitzen, besteak laguntzeko grina nabaritzen? Adrianak oso gogor lan egin zuen urte osoan zehar bidaiatzeko diru aurreztuz. Baina ez zuen ametzetako lurralde bat bilatu. Horren ordez, Keniara bidaia bat antolatu zuen, lurralderatako gobernuzkanpoko erakondo batekin harremetan jarri zen, eta umezutz etxe batean bere laguntza eskaini zuen. Kenia eta bertako kultura ezagutu ezik, hango realitatean murgildu zen eguneroko egin beharrak betez, eta umen egunerokotasuna ahalik eta errezena egiten saiatuz. Garazik ikasturte gogor baten ondoren bidaia luze bat planifikatu zuen. Eguzkiaz eta ondartzaz gozatu ahal izateko luxuzko hotel bat bilatu beharrean, Mozambikera joatea erabaki zuen. Han, bertako jendearen egoera hurbiletik ezagutzeko aukera izan zuen, ekintza ezberdinak burutuz eta bertakoen egoera hobetzeko ideiak eta gomendioak pentsatu zituen haiekin batean. Baina ez da beharrezkoa hain urrun joate. Hemen ere badaude parte hartzeko aukera ezberdinak. Gazte askok, haien elkarte zein aisialdi taldeekin batera, euren aisialdia umeekin pasatzen dute. Hauek naturara hurbilduz, elkarbizitza eta errespetua bezalako balore ezberdinetan eziz, eta abar. Ekin, altzatu zaitez. Denok parte har dezakegu, orain arte egin ez duzun zerbait burutuz. Mila kilometrotako bidaia pausu bakar batekin hasten da. Zein da zuk hartuko duzun norabidea?